Aurten! Agur katutxoa, esan gero ikusiko dugu berriro katutxoa. Arrate! Ziak, itziar erakutsi bat. Zer dira? Gereziak. Oh, bai, Beitu, Marta. Corre, corre. Non escucho, Martari. Vamos izinimo. Nola egiten du katuak? Esan miau, esan porte. Benetan, katua berbetan. Esan, gero arte, esan. Autentikoa da, eh? Bai. Lasai, lasai. Denborak izan Ez du paskaiten, eh? Zein da neskatik hau? Hau zein da? Hau zein da? Zaten garreo. Gara behitu. Oioa behitu. Zakula da bizizia gure. Behitu. Korreo joa guztera, Marta, behitu. Ezi dituzu? Begiratu. Tania, entzun, ze salata egiten duten, eh? Egun pentsat bai. Bai, hori ez da kasualitaterik. Bai, hor daude arratzak. Zer, Jon? Hor daude, bai. Oian zema daude? Zein jaten du arrautza, Maria? Bai,
Zer dituzu antxoak? Mimosa. Zer dago Asier? Moko jae. Moko jaiko digu behar zaitintzen badigu, Zer jarri dituzte, Itor bat. Hori aizpada, las merenas de la marina ez da? Musiko aldeu, beste Zein da, mehanota egi? Hori hau da. Jai da. Haitxintxoa da, gure laguna da. Mikel, utxitxo gora parkean. Zuen aurrean, espektakuloa, Torri, Behiak dira. Kontu gazan, no? Torri. Mira, ane txekarra. Ane lasai, behiak Hori ematen dio, esnia. Egiten ezer mai. Hori da behiak. Bai, bera matxo. Ja hori da txiki, eta bera matxo da hori. Eta ene zer dago ba, zer dago me? Bai, belarritako jarri bazaizki, Uste dituzu Mariama. Ez da komunera joaten dizagitera, Ez da komunera joaten hauek, Bertan egiten dute dena. Baina ez zer egiten bai bitu. No se limpian, ez dira garbitzen, ez daukate papera hemen garbitzeko. Impresionatu daude, Bai. Ez que batzuentzako da. Behi ikusi paper batean, behi ikusten dut eta... Kakapasta handia da, baiet. Horrekin kontu zinela zen Eta zer egin du behiak? Bai, tiene pendientes, claro, denak, zu bezala. Zu badituzu belarretakoa? Bai. Eta zutela. Bueno, denak, neska guztiak ditugu, Mutilak orain ere batzuk bai. Bai, nolo egoten da. Pisazurua. Zer? Gora gaina zezena ematen du, Baiet. Ala bida, bella. Ala bida txikia hemen. Horri ematen dio. Beti txupatzen dio. Beti, a ver, Orain ja belarra jaten du bera bakarrik, eta ja ezin zaio asko sartzen hortzako Mira, eta sartzen du burua lehiotik jalekin belarra jaten Bai, begiratu beltza. Egiten alazkaren lagunak dira gainera, eta guru nola begiratzen duguteko. Zima horne gara. Andrea!
Hoize zultan duen bai. Zer egin du? Izatxa altxauta bedala. Zer egin du? Bisa! Lea, ikusi aldezu behia, pisa egiten. Mira, a ver, behiari da, edo, kreari da jarra. Beitu nola ematen duen musu, beitu nola ematen duen musu. Zer eman dio, musu? Nola indio, ane? Nola txupatu dio? Abeste hau, alaznekin Horrela indio? bete pasatzea Maria, Oitzeko pixka bat. Etorriko zen alaznekin hemen txebiltzea pixka bat. Elorri xera. Ez gero baina txakurrakin izutu da zizan. Bai, oiren dago atentzio. Ez que batek ikusi ementzan. Eta batek ikusi. Eta gambara. Opa, ingo zuten gambara. Beldurtuta, no sé. Horren beste jende sartu da? Ez du egiten ezerkatu zua mai. Zer egiten du? Nola egiten du? Nola joan da katutxoa? Nola joan da katutxoa gora? Hala, guazen kanpora, bai, Xabi, torri! A ver. Mira, a ver. Ai, xakurri txusi hori. Itzi horretan Xabi. Ya está. Hori sendatu da. Mira, jarriko dugu benda, bale? Bere, ikusiko zuzu politak jarriko dizut. Bueno, baina, negarra egiten badezu, Ya está, ya. Ez hau zikina da, hau zikina. Hala! Guazen! Zertu duzu? Hala! Guazen! A ver, begira, guazen hemendikan. Xabi, torri! Nola esaten diogu guk? La bestiak marron. Han beste txuri bat. Bi txuri daude. Bi txuri daude. Eta nina, atan dio. Txuria. Beste bat, txuri da. Txuria. Gata unia.